esan bezala izugarrizko ilusioakin, eta baitare lan asko dago atzetikan, da orduan, ja ikustia ia behin hemen dana martxan dagoela da jende animatzen nahi dela, egia esan postasuna handia emateu, así que gustoa. Olako espazio bat irekia, astebukara honetan giro zoragarri egingo du, ekitaldi hau seguruna funtzionatuko gula, eta hemendikan animatu ingo nuten. Donostiar guztiak, Gipuzkoar guztiak, astebukara honetan, honea tortzea, anuetara, aragila kalitatezkoa, ona eta ekitaldi oso polita ikusiko dute. Material muy bueno, parrilleros increíbles, real arena, buen tiempo, ¿qué más podemos pedir? Esto es un honor terrible, de verdad, yo, pues nada, viendo aquí partidos desde pequeño, que me pasó mi abuelo la tarjeta de socio en la misma silla y ahora, en vez de ver el partido, pues estar nosotros organizando un evento aquí, pues es mágico y la verdad que nos hace una ilusión tremenda. Oso gustora nago, hemen oso ondo inguratuta, iazko irabazlearekin batetik eta gero gure txokoko txefarekin eta gustora konpartitzen. Eta naiz da itxasoa maite eta itxaso esan gure lurra, ganau ere asko jandegu. Eta asko gustatzen zaigu baita ere gure inguruko okelak jatea. Eta gurea denean ez da eskama bakarrik, aragiaren noiz behinka badago.